Bideo honetan, arkitekto eremuan erabiltzailearen datuak aldatzeko eskuliburuko urratsei jarraituko diegu. Lehenik eta behin, webgunean logeatu beharko dugu. Hainbat aukera ditugu. Saioa hasi botoira jo edo sakatu erabiltzailearen ikonoa. Puntu horretan, gure erabiltzailea eta pasahitza sartuko ditugu, eta saioa hasi sakatuko dugu. Gure saioa hasi ondoren, nire profila ikustera joan behar dugu. Behin nire profileko datuetan, lehentasunak editatu sakatu behar dugu. Hemen gure datuak kategoria ezberdinetan ikusi ahal izango ditugu. Elkargoaren datuak. Datu pertsonalak. Harremanetarako informazioa. Eta, azkenik, buletinetako harpidetzak. Datuak editatu nahi baditugu, editatu botoia sakatuko dugu. Une horretan, editatu daitezkeen datuak laukitxo batekin agertuko dira. Erabiltzaileak, elkargoko datuak eta datu pertsonalen zenbait eremu ezin ditu editatu. Elkargotik bakarrik edita daitezke. Datu editagarrien azpian aukera bat dugu. Webguneko zerrenda publikoan zer datu erakustea nahi dugun adierazteko. Hemen, kontuan hartzen ditugun aldaketak egin ditzakegu, eta amaitutakoan, gorde botoia sakatuko dugu. Pasahitza aldatzeko aukera ere badugu. Egungo pasahitza eta erabili nahi dugun pasahitz berria sartu beharko ditugu, eta ondoren, bidali sakatu. Horrela, gure erabiltzaile datuak behar bezala eguneratuko dira.